M24 eta horren ondorenak, oraindik ere Oiartzuna. Gaur Barañengo alkatea daukagu gure artean. Oian Eder, Indako Etxea, egunon eta ongi etorri. Bai, egunon, eskerrik asko. Eta zorionak. Bai, eskerrik asko. Bueno, Barañengo alkate berria 37 urte, EH Bildu koalizioko zerrenda burua, arte ederrak ikasi zenituen Bilbon. Bai. Politikak eta Barañengo udalak zer nolako kolorea daukate? Orain polita eta koloretsua. Orain arte grisa izan da, eta bueno, pues espero dugu hemendik ez da koloretsuagoa izatea. Bueno, irakasle izateari utzi diozu, plastika eta marrazkia ematen zenuen, instituto batean, Iruña herrian. Bai, Burlatan, Askatasuna ikastetxean hain justu. Bertan eman ditut 9 urte, eta, bueno, pues orain zabaltzen den garai berri honetan, pixka bat penarekin, ez, ikastetxean bizitako garai guztiak eta momentu honeta guztiak, pixka bat penarekin, baina nola ez, pues hemendik etorkizunera begirere ilusio handiarekin. Zertarako balio izanen dizu, esperientzia horrek? Espero dut askorako balio izatea, ez, azkenean, irakasleok badugu entzuteko, empatizatzeko, jendeari kasu egiteko, sortzen diren beharrei erantzuteko, grina hori badugu, ezta? Eta nik uste dut, udalgintzatik egin behar den lanak ere baduela horretatik zerbait, ez? Entzutea beharrezkoa da, jendeak dituen arazoen aurrean arkor egotea, eta empatia hori pixka bat helaraztea, eta, bueno, nik uste dut, antza badutela. Osta, lortu duzue aldaketa, Nafarroa osoan bezala, esan beharko dugu, ezta? Bai, askotan Barañen eta Nafarroa askotan, ez, barekatu izan ditugu, egoera antzekoak izan direlako. 10 eta 11, aldaketaren aldekoak 11, eta ez duzue behar izan PSN, behingoaren gatik, ezta, aldaketa lortzeko, beraz, 10 izan dituzte PSN, QPNek, eta Pueblo de Barañen hautagaitzak, eta gero 11 lortu dituzue, EH Bildu, geroa baik, Ezkerra Ekuok, eta participando Barañain parte hartuz hautagaitzak behingoaren gatik, esan dugun bezalaxe, aldaketa, esan duzue, behin eta berriro, bestelako politika egiteko, bestelako modu bat ezarri nahi duzuela, orain arte, herriari entzungor egin diola udalak eta udal agintaritzak zer nolako politika jarriko duzue abian? Begira, pixo bat igual, historia egiten, karo, orain, aipatu dituzun taldeak, ez dakit zenbatu dituzun, baino 7 talde gara guztira, Barañengo udaletxen, ez da oso panorama politiko anitza aurkezten da, eta esan duzunez, 3 taldek euren buruei egintzieten bozka investidura egunean, eta 4 taldek egintzuten EH Bilduko hautagaitzaren alde, ez da kasunetan nire alde, bozka eman genduen denek zentzu horretan elkarrekin. Ja honezkero, pixka bat, azken urteetan eraman den dinamika apurtu eginda, ez da, zeroin arte bazen bakoitza bere buruari bozkatzen zion, eta, bueno, hortxe, ez da, ateratzen zen hortik, adibidez aurreko legealdian, UPN atera zen, zerrenda bozkatuena izateagatik, ez beste taldeek bere hautagaitzaren alde egin zutelako, ez da. Orduan, hor ja honezkero aldaketa bat ematen da. Hau da, hautagaitza bat, 4 talde desberdinek, anitzak diren garen 4 talde hoien babesa jasotzea, horretan badago ja aldaketa bat, ez? Esfortzu ikaragarria egin zen, aurretik ere lana handia eginda, 4 talde hauen arteko adostasun puntuak bilatzeko eta bermatzeko, eta horren ondorioz, atera den hau, ez da, por los pelos, ozta, baina egia da, 4 urtetan egindako lan baten ondorio izan dela, ez dela despatxoetan egin den zera bat, negoziaketa bat hau aldatuta beste hau, ez izan da justu kontrakoa, ez? Herrian lan egin dugulako, herriaren alde lan egin dugulako, nola ez, amankomuneko puntuak aurkitu ditugu, eta hor aurkitu gara, eta hor elkartu gara. Herriaren alde eta herrian lan egiten dugu, herria, Barañain, herri bihurtu zen duela 31 urte gogoratu dezagun. Bai, 31 urte. Eta garritzen dugu herri egiten, eta hori da aldatuko den gauza nabarmenetariko bat, nik uste dut, bai, orain arte, aurrera eman diren politikak, izan dira pixo bat politika administratiboak esan dezagun, ez? Tramiteak egitera mugatzen zirenak, eta hori errotik aldatu nahi dugu. Barañain herri bada, herri izaera izan behar du,
eta herritik herriarentzat lan egin nahi dugunez, pues herriaren mesedetan egongo diren neurriak, politikak eta denak pues partekatuko ditugu, aktibatuko ditugu. Behin eta berriro esaten da Barainen lo egiteko bizitokia dela. Horregatik eta fama hori badiru ez dugula oraindik gainetik kentzea lortu. Bai badagoela ikaragarrezko elkarte asko dago Barainenen eta gaitasun elkartzeko gaitasun hori oso handia da, ezta? Baina gaitasun horri etzaio inolako isladarik eman udaletxetik. Indartu egin behar da herrian egiten den lana, indartu egin behar da udal dinamiken bidez. Eta hor zubi hori, hain beharrezkoa den zubi lan hori, egin behar da. Eta ez de luego horretik kaseko gara gu. Nortasun gehiago eman nahi diozu herriari. Bai, ala, nortasun gehiago, eta nortasun gehiago, baita ere, koesio gehiago bilatzeko ere, ez? Lehen esan dudana, Barainen oso anitza da, talde politiko anitzak gara, eta pues talde guztien artean lanean aritzeko koesio hori beharrezkoa da. Hortaz, hori lan egin behar da, horretan. Eta lan egiterako orduan gestioa, ez da? Kudeaketa. Eta kudeaketa egiterako orduan, nabarmendu duzu garraio publikoa, loratakiak eta berdeguneak zaintzen dituzten langileak, auditorioaren gestioa, horretan guztien aldaketa etorriko dela. Bai, puntualki gauza asko egin daitezke, ezta? Baina egituratu nahi ditugu, egiteko dauden gauza guztiak egituratu nahi ditugu 4 ardatz nagusitan, ezta? 4 ardatz horiek badira nola ez, zerbitzu sozial indarketa egitea, erreskate sozialari buruz eta aritu izan gara hizketan askotan, ezta? Bizte lagunek dituzten beharrei erantzuteko dinamikak martxan jarri behar dira. Bestea izango da zerbitzu publikoen defensa. Orain arte UPNek eta PSNek eraman dituzten politiken artean nabarmentzen dira privatizazioak, ezta? Nola zerbitzu publikoak herritargoari eskaintzen zaizkion zerbitzu horiek privatizatzera eraman izan dituzte. Beraz, hori pixo bat ikusi beharko dugu, non hobetu daitekeen eta non aldatu daitekeen politika hori. Bestea da, jendartearen aldaketa, ereduaren aldaketa bat indartu behar dela, gizarte gure kasuan gutxinez Barainenen koesio gehiago egon dadin, elkarlan gehiago egon dadin, bai? Eta 4. zutea izango zen hori guztia gauzatu ahal izateko eredu politika berri bat, ez? Izan daiteke parte hartzea, informatzea herritargoa, herritarrei baliabideak eskaintzea dituzten kezkak eta helarazteko udalera, eta parte hartze dinamikak martxan jartzea. Ez da erresa, erronka zailak dituzu aurrera begira, ezta? Bai, baina badago jendea ere bai horretan lanean, ez duten dizut, ezta? Alkatetza ez dago bakarrik, gaude talde batzuk hor bilduta, eta denek erakutsi dugu 4 ardatz horien aldeko apostua egin nahi dugula, beraz. Udal gobernu taldean 4 indarrak zaudete? Oraingoz ez dago udal gobernua osatua. Ez dago osatua, hori urrengo plenoan egingo da, eta oraindik horretan gabiltza, ezta? Programa hori 4 zutabe horiek aintzat hartuta, programa bat zehaztu nahi dugu, badakigu ez dela, orain txebertan konpondu beharreko edo adostu beharreko kontu bat, bizek eta 4 urtetan zehar landu beharko dugun afera bat, ezta? Orduan ikusi behar da egia da, gobernua nola osatzen den, baina gero hortikan aurrera, 4 talden artean, eta nola ez, aldaketa horretan parte hartu nahi duten gainontzeko taldeekin, 4 urteko lan egin behar da. Aste bat daramazu boterean, nolabait esateko? Bai, boterean, bai. Ez dakit neurrikikiren bat hartuko zenuen jadagoeneko. Bai, neurrikikiak, bai, badire, eta hain justu ere, urrengo asteazkenean, Barainengo pestak hasiko dira, Txupinazoa arratsaldeko 7etan da, beraz, gonbidatuta zaudete, etortzera. Eta, aldaketa txikiak ere festen bueltan, ez da? Ja honezkero udaletxere iritsi garenean, aurkitu dugu, ja honezkero programa guztia itxia zegoela, baina gauza batzuk honenkan lotu gabe, ez da? Adibidez, Txupinazoa nork botako duen. Eta hori, printzipioz alkateari dagokio, nire kasuan ez nuen ere interes hori hartu nahi, ez? Nire ilusioa egiten dit, baina ilusio gehiago egiten dit, ilusio gehiago den jendeari ematea, ez? Txupinazoa botatzeko aukera. Eta hortaz, baitza egin genuen hipoteken ondorioz afektatuak dauden pertsonen plataformarekin,
desauzioen aferak eraman dituzten jendearekin hitz egin genuen, eta helarazi genien proposamena, beraiek preste egongo ote ziren, eta badirudi baietz beraiek boteko dutela txupinazoa. Bat-batean pestak etorri zaizkizu, bai. Eta atzetik zer etorri zaizue, nola utzi du UPN-eren gobernuak, Mendibe jaunaren gobernuak, herria? Bueno, pesten afera programa itxita utzi du, eta hor barruan sartu du, adibidez, udal korporazioak mezara joan behar duela, eta mezetara joateko egiten den paseillo horretan ere bai, udal korporazioa egongo dela, bai, orduan. Zezenkiak ere bai, bakilak edo hiek ere bai, sartu dira. Guk lau talde hon artean, igual ez genuke programa hori horrela zehaztu izango, ezta? Baina, programa martxan zegoen, eta hori izan zen adibidez, UPNek azkeneko oparitxoa, ezta? Horre dena lotuta utzi, inolako aldaketari gabe, eta jateko zerak, ezta? Gero hortekan aurrera, bai egia da, utzi duten udaletxea bastante itxia, hainbat obrei dagokienez, ez? Justo azkeneko udal batzan, apirilean, adostu ziren hainbat obra egiteko orain, hemendik urtearen bukarar arte, ez da? Horien artean, bi eskoletako obrak, eta evidentemente horiek egin behar dira. Lan horiek egin behar dira, ze orain uda dator, ikasleak ez daude eskoletan, eta aprobetxatu behar da, uztaila eta buztuko bilebete hauek, obra guzti horiek egiteko, ze gero bestela irailean, arazo gehiago sor daitezke, ez da. Orduan, orengo zari gara, horretan, ikusten zer utzi den lotuta, eta zer dagoen egiteko. Hortaz aparte, badire, beste 5 arlo, gure ustez importanteak izan detezkenak, lehen bailenen ikustea edo aztertzea edo, eta egoera ekonomikoa, jakin nahi dugu ere ze kontratu pribatuak eta nola dagoen hori guztiak kudeatua, jakin nahi dugu, informeak eskatu ditugu, hirigintza ere ze obrak egon diren aurre ikusiak zeuden eta nola gauzatu nahi ditugun, eta gizarte zerbitzuetako beharrak ere ezta, jakin nahi dugu ere, beharrikote dagoen eskolak, jantokiak, zabaltzeko uda honetan zehar, umeak gera ez daitezen jangabe, edo elikadura osasuntxu bat izan gabe, ezta. Egin dezagun herriaren argazki bat. Oso hiri vertikala zarete. Bai. Oso hiri vertikala. Bai, eta horizontalean zabaltzeko aukerarik ezer. Hor dago, eultza parajea, ez da, ez dakitako eratuko zareten, baino bazegoen proiektu bastante importante bat. 1000 etxi bizitatik gora egin nahi ziren, baino hori badirudi bertan bera geratu dela, Armeiruan geratu da urtetan zehar, eta ez da apenas eukitu ez da, gero dago ere bai Elizpea proiektua, baina ikusi beharko da ere bai ze aukerak dauden, ze hor Iruña ere sartzen da zera negoziaketa horietan guztia, eta ordan, hori ere bai ikusiko dugu nola geratzen den. Vertikalki, bai, eta haizea kasko ematen digula ere bai. Zabalera ezin da hunditu gehiago. Ezin da hunditu gehiago. Eta mugak non izanen ditu, Carrefourren alde batetik ez da, eta beste alde batetik Etxabakoitz. Bai, hala da, Etxabakoitz beste aldetik. Eta horiek bai bere mugari eusten dio dela. Bai, eta eutx dezatela. Eta eutxetu dizaiotela muga horri, Etxabakoitz, bai. Badakizuen bertan azitu izan naiz, gurasoak bertan bizi dira, eta 18 urte bete arte unibertsitatera joan behar izan nuen arte, bertan gurasoekin bizi nintzen Etxabakoitzen, ezta. Eta hori beti bihotzean dara, nola ez. Polemika ere izan da lotuta, Barainengo herriarekin batera, esate baterako Mercadona, bertan ezartzeko asmoa plazaratu zenean, ezta? Nola barkatu? Mercadona. Mercadona bertara joateko proiektua plazaratu zenean, polemika sortu zen. Bai. Eta bertan daukazu. Eta bertan daukagu, eta hori ere bai, Korrika eta Presaka egindako konzesio bat, justifikatuz udalak dirua behartzuela, eta hori negoziona zela herriarentzat, eta bai ez, ikusten merezizuela Mercadona instalatzea herrian. Baina, klaro, horrek koste badauka, herrian komertzio txikia, laguntza beharrean dago, desagertzen doa, hainbat zonaldetan ez dago komertzio txikirik, ez da, eta gu pentsatzen dugu Mercadona herriratzeak hori ere bai ekarriko duela. Kalte, Mercadona komertzio txikiari kalte, eta gero, salatu genuen beste kontu bat izan zen ere bai, nola egin ziren gauza guztiak, ez? Non jarri zen, hain justu ere atletismoko pista zaharren lekuan, eta gaur oraindik ere, atletismo pista berriak ez daude irekita. Urte oso bat
pasada, eta oraindikan ez daude obrak bukatuak, eta atletismo egiten duen jendea, gazteak eta helduak, hor daude, umezurtz, zentzu horretan. Bestelako proiektu puntualak ere azpimarratu nahiko nituzke, esate baterako abiadura handiko trena, horrek ere, saietxetik bada ere ukitzen duelako Barainain. Eragiten du, bai, ikusi beharko da ere bai, nola gauzatzen den azkenean proiektu hori, pesis baten esperoan zegoelako, Nafar gobernuak kudeatu behar du hori, beraz ikusi beharko da horren, gobernu aldaketa emango denez, ezta? Eta horren desioan gaude denak, aber nola gauzatzen den, zertan geratzen den. Iruñeko udalak plazaratu du bere kontrako jarrera. Bai. Eta ikusi behar, Barainainen printzipioz ere bai, herri izaera mantendu nahi baldin bada, horrelako makroproiektuek ez diote, gure ustez ez diote onurarik ekarriko herriari. Hirugarren herririk populatuena zarete Nafarroan, ez da? Osta, hori ere. Osta, atzetik egoesi bat datorrelako. Bueno, eta baby boom batekin gainera dator. Bai. Bueno, demografiari buruz, nola daukazue Barainain? Oso herri gaztea da, zahartzen ari den herria da, nola dago? Zahartzen ari da. Barainengo udala, berez, udal independentea bihurtu zen 84. urtean. 31 urte gaur ezagutzen dugun udalak 31 urteko bizitza du, ezta? Baina alde zortikan ere bazegoen, Barainain existitzen zen, herria zen, gazolazko zendeatik zetorren, eta, bueno, historikoki egon da, ezta? Baina azkunde ikaragarria handi bat izan zuen, duela 40 urte, Abankoko etxe bizitzak egin zirenean, eta, bueno, familia berriak etorri ziren herrira, ezta? Familia berri horiek azten joan dira, beraz, aurkitzen dugu, Barainengo limite hasieran, zer hortan, hain justu ere, etxe bizitza zaharrenak diren gune horietan, demografia, jende mota, 3. adineko jendea dela, ez? Aldiz, joeten balde magara, udaletxean ere mura, hor ja ikusten dugu, dagoen jendea, dagoen familiak, badirela, 50, 60 urte bitarteko jendea, eta ja seme alabak azituak dituztenak, ez? 30 urte bitarte, eta gero badugu ere bai, lakuko zonalde guzti hori berriena dena, eta hor berriz, jende gazteagoa dago, familia berriagoak, eta umeak ere bai, dituztenak, oraindik. Beraz, ikusten da, bastante kuriosoa da, azkunde demografikoa ikusten balden badugu, nola egiten duen horlako bi bombo zera, ditu, horlako botilla raro baten itxura hartzen du zerak, hain justu ere, 50, 60 urte bitarte hortan, azkunde bat badago, jende asko, gero 50, 40 urte bitarteko jendea gutxi, gero berriz 30, 40 handi, eta gero berriz umetxik jaisten doa. Oso kuriosoa da, demografikoki oso interesgarria da aztertzeko. Bueno, periferiara begira jartzen gara, Barainainera begiratzen dugunean, baina Barainaindik zuen periferiara begiratzea nahiko nuke. Inguruan 7 alkatetza, Iruña eta Iruñerrian lortu dituelako zuen koalizioak. Horrek nolabaiteko babesa ematen dizu? Babesa, lasaitasuna, eta baita ere pixko bat harrituta, hainbeste emaitza on ikusita. Justu ere, asteazkenean izan parlamentuko mailaren konstituzioa egin zenean, eta, bueno, horretan elkartu ginen, zuk aipatu dituzun udalerri horietatik, elkartu ginen, bai Eguesibarreko Alfonso, Zizur Nagusiko Jon, elkartu ginen Antxoaingo Ander, bertan zen ere bai Koldo Lizarrakoa, eta Faiako Arturo ere bertan zen, eta, bueno, denek kointziditzen genuen ze valorazio positibo horretan, bai, kuriosoa da, eta ilusionatuta gaude, eta hori partekatua zegoen, eta nik uste dut, ni emozionatua edo babestua senti naiteken bezala, dudarek ez izan, gainontzeko herrietan ere bai horrelako sensazio bere egongo dela. Aipatu dituzun guztiak gizonezkoak. Bai, gizonezkoak, ala da, ni emakume bakarra, badirudi. Alkatea Barainainen emakumea. Bai, eta bide horretetik jarritu behar dugu. Asko dago egiteko, zentzu horretan, berdintasunaren arloan asko dago egiteko, badirudi oraindik ere emakumeok badugula, ez dakit, traba ez dute esango ez da, baina bai erreparo bat horrelako karguetan sartzeko, eta nik, desde logo, 10 udalerri nagusien artean ikusita ere bai, aurrekoan periodikoan ez da, aurpegi emakume bakarra ni nintzen, eta pixka bat tristura, zentzu horrengatik, baina betera aserrea, ez da, demontre zer da, ez? Aldatu behar da, emakumeo, nik esango nuke gainera gizonezkoe, baina gaitasun gehiago daukagu, baietza, ez? Entzuteko, empatizatzeko, eta
Eta animatzea da kontua, animatzea, beldurrak kentzea. Bueno, eta beldurrak kentzea, aurretik 4 urte dituzue, legealdi oso bat, legealdi batean ez dira gauzak aldatuko gehiegi. Ez dira aldatuko gehiegi, edo bai, gauzak ongi egiten baldin baditugu, oberantz. Aldaketak oberantz joango dira. Nola errotu ez da? Nola errotu, hori izango da erronketariko bat. Nola errotu, ez 4 urterako proiektu bat izateko, baizik eta 8 eta 12, eta edonon. Eta esaten ari gara, poliki-poliki hasi behar dugu ibiltzen. Poliki-poliki, eta martxa hartzen diogun einean, ikusiko dugu, abiadura haunditu behar dugun, edo ez. Edo atzera pausuak eman behar ditugun, berriz ere, perspektiba handiago batekin gauzak ikusteko, edo baloratzen badu ongi egiten ari garela, pues igual ritmo gehiagorekin, ez da? Hori ibiltzen ikasiko dugu, eta desde luego, oinarriak ongi finkatzen baldin baditugu, luzerako bidea izango dugu, aurretik. Euskara, eta euskararen paisaia. Ereduan irakaslea izan zara, euskalduna. Ez dakit, nola dago euskararen paisajea? Esate baterako irakaskuntzan, eskoletan eredua da nagusi, ez dakit. Oraingoz ez da nagusi. Baina bai egia da, geroz eta familia gehiagok egiten dutela aukera horren alde. Eskola kontzertatua dira nagusi? Oraingoz ere ez dira ere. Ustut hor gora egin du ere bai kontzertatuen matrikulak aurten, iaz ere bai egin zuen, baina gehiago, publikoak gehiago da, bai, eta hortaz, horretan, bilan horiek egia da irakaskuntzatik asko indartu behar direla, oraindik ere. Eta, bueno, udaletatik lan horretan lagundu ez dakegu, prest entzuteko eta behar diren indarrak mai gaineratzeko. Goizeko lehen orduan, gaur Euskal Herri Irratian elkarrizketa, hemendik aurrera zer daukazu agendan gaur goizean? Gero, 10:00 elkartuko naiz Tererekin, Tere da Bibirren Barainain aldizkariko arduraduna, eta berarekin hitzordua egingo dut, 10:00. Eta 12:00 badugu beste hitzordu bat, aurreskoletako jantokien pliegoa aurkeztu zen, eta, bueno, pues mesa de contratación izena duen hori elkartuko da 12:00, eta horre bai, nola ez, alkateak egon beharko du. Gero 12:30 auditorioko langileekin ere bai, eta, bueno, ikusten duzu topera. Delegatu beharko duzu pixka bat, tarteka. Bueno, ikasiko dugu hori ere egiten. Oian, Ederindako etxea, Barainengo alkate berria, 37 urte, Bildu koalizioko zerrendaburua, arte ederrak ikasi zituen, eta irakaslea orain arte plastika eta marrazkia. Mi eskera unitz eta suerte handia izan dezazula 4 urte hauetan. Eskerrik asko. Espero dugu kontatzea hemen ere, bai, urrengo egunetan. Eta beste 4 ere izan daitezela.